Zer da artista izatea? Niretzako gaurko gonbidatua, Aritz Kabe. Bera artista da, baina berak ez du bere burua artistatzat jotzen. Dali artista zen eta horrelako gauzak egiten zituen. Begira! Ni ere artista izango naiz gaur. Ni ere artista izango ote naiz. Aritz Kabe jauna, ongi etorri, dena ongi. Primeran. Bai. Bueno, arte derrak ikasten dan batek hau ingo balu, zezango ion. Ni irakasle bezala naiz oso trebia, baina ia esan, testura eta komposizioa beharra daka, así que... Bai, Bai. Saltzeko moguan orduan? No, Wallapopen jarri ezakezu, Vale. zeatatzen, baina... Horren hemen jarriko jau, zeatikan horri, usteat hobetu jatela horko hori... Gio, zubazta imerko jagurte bukaeran, ez da? Bai. Azkenean hori dazka, testura asko, eta ikusten dugu nola idan pixka bat, osagaien artean pixka aldatzen, eta gauza interesgarria daude hemen. Asuntua da fermentatu aldula honek igual. Segun zera matatzen. A ver, zeiteon. Vale. Bueno, Aritz, zu artista bezala, ze badetzea jotzen zure burua? Nola ikusten duzu zure burua? Ni naiz tipo bat bizitzen dula azkenean bere bizitza oso intenso, eta artista modua edo diseinu mundua azkenean da nere gauza printzipala edo bizitzeko, nere bizitza posi bizitzeko, eta dirua edo bueno... Vale, iri hogi bide bezala, ez da? Baina, bueno, artista gutza, ez da? Kroketak iten adioz artista izan naiz, ez da? Ez, kroketa saldu dituen, hasi nintzen, eta nin naukan, anedota politoa, ni hasi nintzen pukasen lan iten, zela el sueño de mi vida, surfista, eta 28 urteekin hasi nintzen pukasen diseinatzen antaulak eta diseinuak kamisetantzako, eta 1 eta erdi aguantatu nun. Eta utzi nun kroketa saltzeko. Bez, artista utza kroketa gaina xamurrak eta asko indakoa da. Eta zukalden zemuz moldatzeiz labanakin. Oso eski. Gaina aita oso zukaldari ona, trebea eta beti... Barra patutrekin bainak, oiek irekin eraman berdituk, Motxilan. Hau sinatu inbiarko jatgeo saltzeko, Hombre, bestela ez dik ezer balillo, Venga, sinatu bota. A ver, hemen... Ni usteat hemen txe... Iepa. Nik aguantatu behit. Niano, estoy, aquí estoy. Hostia. Eta gero hemen hola inbertxe bukatzeko. Hori betute zereta. Erki. Biarrai. Hone, balio ditu hain, 3.000 euro gehiago, Venga. Guazen zu kaldea. Venga, guazen ba. Bueno, lagunak, eta Aritz, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, errezeta egiteko garaian. Oso errezeta berezi egingo dugu, A ver. Nashville Hot Chicken sandwicha. Sandwicha gaina oso berezi egingo dugu, zeba, ogile egingo dugu, patatakin gofre bat, kusiko zuen berezia, eta gero Hot Chicken, orduan, pipermina eman berdu bai, noiaskuak, eta ikusiko zuen gauza eharra ingo dugu. Bueno, hau iteko, hemen dazkau osagaiak, dakau, oiaskua, esnia, pipermina eta harto irina. Ingo deuna da, tirak moztu, oiasko bulbarranak, piperminetan lahako deu ontzen, eta gero, esneti pasa, irineti pasa, prejitu, eta ia hola finger batzu bezala, prejituta dongo dia, sandwichen barruan sartzeko. Ikusten dezu hemen, zerbuz, eharra, hau da, saltza min bat, Euskal Herrian indakoa, eta gero gaina erreportaia ikusiko dugu, nun iteituen, danola iteituen, eta urtsi, eskerrik asko ekartzeatik honea, tesoro hau, eskerrik asko. Bueno, jarraitzeko, hemen maionesa bat prestatuko dugu, arrautza, ospina, botako dugu, olioa eta gatza, maionesa bat prestatuko dugu, sandwichan emateko ogilan barruan, baino baitare, hemen dakau, asa,
txurilla eta moria, hemen dakau asenaiua eta ospin luzokerrak. Eta siapia, ingo deutana tiretan moztu, igual asenaioak raiatu, eta deona nazten deunean, maionesa pixka botako diau, eta hori ere bai sandwichean barruan sartuko deu. Eta gioin bihar deu, orea. Orea ingo deu esan dizuten bezala, gofre molde baten eta patatana. Oso berezia izango. Ingo deuna da patata egosi, behin egosita da honian sardezkakin zanpatu ingo deu, gurin pixka bota, irin pixka bota testura hartzeko, arrautza ere bai, dena naztuko deu, gofreran barruan sartu, ingo deu bertan, buelta hola emate zaio, oso errex, txak, aterako deu, gero plantxare bi aldetatik daka, oso aproposa dago frekiteko hau, eta gero ingo deuna da, opil berezi horretan, sartu, indeun gainontzeko osagai guztik. Ados? Goatzea pelikula Chef, o el Chef, hartzezula furgoneta eta jutezian olako sandwicha egiten, olako zeuzer dirudi, olako zeuzer ingo deu, baina gaur bakarra ingo jau, Vale. Eta gero kuadroke bai zeuzer ingo, ez da horrek guzia de... Zeuzer ingo deu. Neri antziok, prestatuta, Hostia, saia dakato, gaurkua superatzea. Hori dakakitean ikin diatena atzea gabotatzen pintura, oza, gela zaiona. Bueno, lanen jarriko baituk, lehen da bizi. Ni goiazkoa jarriko ditontzen hemen, eta zuka bidez asenaioa zuritu eta gero raiatu inbiar dugu. Zuritzeko, beitu, emate asenaioa ez dala batera arriskutxa, baina jendea zuri gailu hartzeu, eta askotan hola aztea izta, bihatz puntake mustia askak. Orduan, zuri gailuakin, hau, zuritzeko, honi nahi izaten dek. Tablan gainean jarri, eta horrela xin. Raka. Huelta guzti jaite jokenian, emango jatenaek hause, eta ingozuna da. Baitu, bol baten jarri, bola ondixio ebiliko jat, bestela kanpoak ateako ditu gerriak, eta gero behin, zuritutak genian, hau, hemen jartzen deko horrela, hau, hola jarri behar zezuren pixkat okerra jarrikoak. Hola luzeagoak atetzen dek, eta hola jartzen diok, eta hemen berdina, gio bihatzan puntakin kontuz biligartek, bestela, bihatzak harrapatuko dut, eta ik margotzen jarraitu biharrek, Las, ebitu, atzo ere hostia harran hortu nuen, ez da osakiten, así que... Hori emate, ostra, norbaitek galdu ala ondillo, hartu zian ibaino. Andamilloko plantxa, Vale, ordun ondo. Zukaldian oso trebia ez naiz, baina zaiatu gona, ez beste denetik egiten. Mingaina ondo eman, da ondo pasa, vale? Eta gero, seguro goxu bateako ala. Seguro, bai. Bueno, Aritz, konta iguzu, zure artelanak, lehen esan dezuna, lehen da biziko, zergatik etzea artista bezala definitzen? Bueno, nik uste dut artistak eskenean diala genioak edo pixkat iruzurgileak, ez? Nien naiz inungo ez da bat, bietako ez da bat. Eta iruzurgile horiek ere bai artista moduan sartzen dituk, edo horiek azkenian, horiek alde guztitan zeudek, ez da? Alde guztitan, baina, bueno, artista arte mailan gehiei idazte. Bai, eta jendia orduan gatzen da pixka bat beti bezala, ez? Hau, esto es arte, esto lo hace mi sobrina, o de 5 años, tal. Hor hartzen da pixka beti, bueno, betiko asunto, zer dan artez hacer ez, eta esto no entiendo, esto sí, o... Baina, artistak beti bai izan dia pixka bohemilua, pixka ditu, apoiatu lasei, apoiatu, eta arrexo ingoek apoiauta, bai, venga, hola, bai. Aitak ikusten mana, eta gusto, lanian ikuste iguen bitartian ondo. Zesate zen oino, zeo, arkatu? Bueno, esaten egin itzana hori, artistak, zertan definizitu bestela, normalian, bai diala... margolarik, artelanak, baino munduan artista asko dago, ez da? Bai, nik uste artista azkenean dela bere bizitza betetzen duna bere ametxekin, ez? Orduan, zaten nik uste azkenean politia izaten dela bidea, ez? Elmuga baino, ez? Ona, gustatu zaitek. Eta azkenean artista da bere bizitza ematen duna, bere ametxa sortzen, sortzen, edo, bai. Eta ni hola nabil. Vale. Eta zure estiloa zein da? Zeratik, adibidez, artistean barruan edo estilo asko daude, ez da? Artelanian, ez da? Hor ikusten dut ekarrituzun margo motak, batzuk era bat eiteitzue, bestiakin, bestiak ondarrekin eskulturak eiteitu, ez dakit? Nire estiloa da pixkat kaletik handator, arte urbanoa edo hortegan eskeitarekin hasi nintzen jagoen dela, ez dakiten guzo de razón. Eta, hola, grafiti maeian, da etxe okupatuta, grafitiak, eskeita, pixkat hip-hopa ere hortikan azten zen, pixkat, la escritura, etzei jote diala grafitiak, jartzen letrak eta horrela, hortik handator, eta gero pixka bat poesiarekin, asko gustatzen zait idaztea, irakurtzea ez, gehiei, baino idaztea bai, eta orduan pixkat poesia sortzer sartze diot ere hitzekin, eta horrela, orduan nire artelanak azkenian daukate, begirada hori,
kaletik anatorrela, testura asko dakarrela, baina gero daukate ere, beste lektura bat ere, ez dakit, indirektua, zatik gauza asko, keinu asko sartze ditut, gehatzen zala, hemen, hau jartzen du... Eta hurrenengoan ez aizela danataz konturatzen, baizik, eta behin baino gehiotan behitu berrekela askotan, ez da? Eta juten zela denbora guztian gauzak aurkitzen, eta pixkat hori interesgarria da, azkenian. Eta arte hori dana, esan deken bezala, hasieran hasitzen, bueno, bai, pukasentzako, erropa, eskeitan atzekaldiak, ez da surfeko tablaen bat entzako bai zerbait diseinaten, hori izan itualen da biziko urratzak? Bai, esatik nia zinitzen diseinu bueno, horra igual esan dekena, ez da ramplako paetian da holako tane bai, hortikan hasi ginen, baino, bai, horretan, eta pasaian, kamsan, hor patinatzen genuen, eta horra azten ginen, fabriketan eta horrela margotzen, egia esan kalean nik ez dut inoiz margotu, zetikan ere arkitektura asko maite, eta orduan, arkitektura eta arte urbanoren artean, bueno, pixka konfliktua dakat, eta hortikan hasi nintzen, ni ja nire ikasketa bukatu nintu nian kunstalen, ja hasi nintzen lanean... Nintzen un arte derrak edo lakon bat? Bai, artez plastikaz eta diseinua. Eta hor ja hasi nintzen praktiketan, enpresa batean ititzitula patinetiak, snowko tablak, eta horrela, eta ja behaltzen genituen Europa guztira, Txina behaltzen genuen gauzak imprimatzea, eta horrela, oso hasiera polita izan zen, egia esan. Eta hortikan ja, hasi nintzen nire estudioa bilatzen, eta gertartu zen pukasena, geokroketana, eta azkenian nire estudia montatu nuen. No color estudio, grosen dagoela. Eta ze eskaintzen dezu bertan, zure estudioan, no color bertan? Bakarrikan zure artelanak aurkeztuko da, o eskolatxo bat da, o ze topatuko dugu bertan? Ba, zate izuten bezala, arkitektura asko maiteet, eta... Beste batean imaio. Bai, ni jartzen nahi zitza egiten, eta... Garrantzitsuena mingaina eman, gero hori bestelak aurratuko jau, Bueno, arkitektura maiteeten, barne diseinua ere asko gustatzen zait, eta orduan egin ditut proiektu asko barne diseinuarenak. Eta bueno, egia esan, nola nire obrak egiteko, nire etxea, nire estudioa eta horrela, diruriken naukan ere kontratatzeko, ni hasi nintzen ikasten gauza guztiak egiten, ez? Orduan, obran ere, esperientzia bastante dagat, hemen baino asko ze gehiago. Eta barde diseinu hori obra esan dekenak gehiago etxe bizitzetan, edo taberna baten? Generalean lokaletan. Generalean, lokal asko egin ditut, lokal komertzial asko egin ditut. Eta horrez gain, dakat galeria, nire artearez gain egin ditutela 50 piko erakusketa internazionalak, bai, pasada bat. Oain ja pixka nekatuta nago horrekin, baina oain arte egin ditut, igual, 50 erakusketa horrela internazionalak, mundu guztiko jendearenak. Eta oso polita izan zen etapa hori. Lopazak eban pixka zarrago naiz, eta asko negatze. Osa, zuk erakusketa internazional bat iten desunian, zure galerian pentsatzen dut, eta? Ze etortzen dira? Artista, leku desberdinetako artistak eta behien kuadrok eta aurkezten dituzte horretan. Hori da. Nundikan etortzen da jende hori esan desunean mundu guztien? Bai, Amerikarra, Asiatikan, alde guztietatik? Benetikan, egin genuen behin surfing festivalekin, Santxokin egin genuen adibidez Fukushimako erakusketa bat, etorri zian Japoniarrak, behin etorri zitzaian ere Alemaniar bat 70 piko urteekin, bere emaztiakin, eta kuadro guztia, bere kuadro guztia kotxian ekarri zituzten Alemanitik, eta gero bere lagunak etortzea ere, Euskal Herria Donostira, pixkat erakusketa hori ikustea, eta oso polita da, horrelako konexioko oso polita dira. Eta hor zer da jendea, sarrera patuta goxatzeko, o gehien bat salmentai lotuta daude, edo... Bai, azkenian bere ekartze dute kuadroa normalen saltzeko, kuadroa saltzeko. Pasake, egia da kuadroa saltzea komplikatoa daola. Ba, ez da erretzen norbait galeria batea junta, venga, etxean nahi diatera manori, ez da? Ez, hori gertatu zitzaidan behin, baina eta kasualitatez nire kuadro batzukin. Ditu kuadro batzuk, eta pasazien alemeniar batzuk, zeudela Made Kristina loiten, ez dakize, dirudunak. Eta pasazien, eta esan zuten, quiero este y este, baina me los tienes que poner tú en casa. Eta alemenera junitzen Berlinea, ara, bere... Behin jartzea, Bai, hotelan eta egon ginen, 5 egun, zantzian, no te preocupes por nada, eta, como sueño da, esate zutena, olako esperientzia... Olako bat hilabetian ongo ban, ez da, hilabetero bat patrika pixka beteteko. Eta zure artelan horiek adibidez, Alemanian badakit esan desun bezala bukatu duela, putzuan beste aldea estatu batuta Asia, Australiara bialdu dituzu baten bat, edo? Ba, justo esan dituzuen irura, estatu batuta aurten bialdu dut Massachusettsea artelan bat, bastante handia ere, oso polita, ia esan oso polita gatu da. Geo Japoniara ere biali nun, gertatu zitzaidan gauza kurioso bat, zatik, hemen alde zarrean dakat, abuztuako 31 kalean, dagosta bat izan dola 32 de agosto, eta hor urtero margotze zuzenean, urtero. Kalian jartzea izor, eta... Bueno, ostalan sarreran, kaletik ikusten dela, go plantakaie,
eta hoi urtero margotzen dut, zuzenean, pixka bat gertatu zena 1813 urtean, txiketa eta hoi errepresentatzen, eta hasi ginen 2018an, eta hortik ezkero hoztik, egon naiz margotzen. Eta orduan jendeak ikusten du kuadro hau, eta segituan eskatze dit kuadro bat, ez? Eta bialtzeko. Eta justo japoniar bat pasatzen, nire lagun batekin japoniarra dela ere, eta behal genuen, egin genuen kuadro bat, eta behal genuen a los Alpes japoneses. Japonea, bai, pasada bat. Kamikochi deitzen duen leku batea, pasada bat. Alpeak eta horrela. Eta nunde jendeak gehiago apresiatzen ken lekua historia hauek? Osea, ez tekiat artelana basaudek ez da, o ez tekiat, janaria bezala, o gauza desberdina bezala, o futbola, ruralde batutan bai, eta beste, artelana nun dituk gehien miresteien lekua? Pena esatia, baina gehienak atzerretarra dira. Europa mailan, eta horrela Amerikarrak ere, Australia asko do, eta gero asiatikoak. Asiatikoak ere bai. Japoniarrak, sobre todo. Jaku azken ere bai. Bai, azkenian da, eskultura aldetikan ere azkenian artelanak eta arte mundua pixkat, eta hori izan degula grupo gaur taldea, artista pila batekin, eta baina nik uste denbora guztian gaudela behaien gainean denbora guztia hitz egiten, eta artista berriak batzuk daramazkigula, urte batzuk eta horrela, egia da, usten gaituztela pixka bat, bazterturik. Kanpotikan etorri berditukela, ire lanain mirestea, eta... Bai, hoi pixka bat frustrantia da, baina, bueno... Mendik gaurra gauzak aldatu ingoituk, ikusi aldeko hori indiaten kuadrua. Ostia, horrekin. Mendik aldea, igual, jendia, beste gauzatzu pentsatzen hastea. Bueno, gero jarraituko deulanian, hoi ondo birrinduta utziek, eta nik hemen indetena da, ontzen laga gatza pixkatekin, eta beitu, zerbuz saltza min honekin ontzen, eta hoen bagoaz saltza hauek ezautzea urtzina orozkoa. Guantxe arte. Kaixo, Joseba eta konpainia, urtzi beranaz, orozkoarra, zerbuz saltzen sortzailea eta ekoizlea bebai, eta orozkon bertan hemen daukote obradorea. Eta, bueno, gaur pikante pizka bat sartuko programan. Hau guztia izan oin dela 8-9 urte, edo, hasi ginelako hortu ekologiko bategaz, nik sukaldaian egoten askotan, eta sukaldatzeko nahi nuen pikante pizka bat. Eta erosin nituen kaiena landare batzuk. Eta eman zuten kriston kaiena pillo, ez? Eta ez nekin zer egin beraikaz, eta bilatzen, YouTubeen, liburutan, eta hori ikusi nuen fermentatzeko aukera bazegoela. Orduan hasi nintzen frogak egiten, eta aterasan potetxo bat, eta oso gozo zegoen. Gero hurren urtean hasi nintzen jartzen piper pikanteagoak, banero eta olakoak, eta egunen baten ikusi nuen jendeak gustoko zituela, eta hasi nintzen modu handiago batean egiten. Pasaen urtean izan zen lehenengo urtea atera ginela merkatura. Eta atera nintzen 3 saltza motekin. Badago basajaon, sugar eta mari. Hauek, kaienatxo hauek, izan ziren guztiaren errudun, ez? Ze hauek, txiki hauek, ikusten dozuenez, landare bakoitzak asko ematen ditu. Eta hau normalean sukaldatzeko erabiltzen da, zikatzen dozu eta sukalderako erabiltzen da, baina hainbeste eukita horregaz hasi nintzen. Eta hau gaur egun da basajaunaen osagai bat. Hauek adibidez Scotch bonetak dira eta izango lirateke sugar saltzaren osagai bat. Beitu, hemen dekozue orain arte izandako munduko piperrik pikanteenetarikoa. Bueno, hau izan da pikanteena. Carolina Reaper da, ikusi zelango hor abisoa dauka. Eta hau da mariren osagai nagusia, edo. Hauek izango lirateke orain merkatuan dauden 3 saltzak. Urte honetarako 4. bate egongo da, Malagako mangoaz eginda, eta super gozoa egongo da, gaina pikante gitxiarekin. Eta zerbuz izenarena dator kakarraldo, erraldoi horregatik, txikitatik niri asko gustatu zaidan animalitxoa izan da, friki samarra izango naz edo, baina betidanik oso animali polita eta ikaragarria iruditu zait, eta horregatik
nire markaren protagonista da. Saltzen filosofia edo betidanik izan da alik eta produkturik hoberena lortzea. Eta modu horretan lehen gairik hoberenak bebai bilatzen saiatzen naiz. Beti hurbileko produktua, alden heinean, ekologikoa eta sasoikoa. Adibidez, Añanako gatza, Faltzeseko berakatzak, ospina urduñatik ekartzen dugu ekologikoan egiten dauen mutiko batetik, eta piperrak adibidez ekologikoan ekoizten duten Kantabriako familia batetik ekartzen ditugu, eta beraiekaz egiten duen lan, eta oso pozik nago gainera. Saltzak ahalik eta modurik hoberenean egiteko saiakera horretan, hasi nintzen fermentazio laktikoa egiten, alde batetik pH-a bajatzen dau asko. Horrek egiten dau produktu oso establea izatea. Eta gero inolako kontserbanterik bota beharra, ez? Hori alde batetik. Eta gero gainera egiten dauena zaporeak pizka bat aldatu. Zapore sakonagoak lortzen dituzu eta gainera umami zapore hori handitzen da, ez? Eta deitzen zaio fermentazio laktikoa lactobacillusa direlako hemen parte hartzen duten bakteriak, ez? Hau, salmuera antzeko batean jartzen da eta horregatik olako kolore zurizka. Eta zapore aldetik hasiko ginake Basa jaunarekin, dauka zapore ohikoagoa edo, piper zapore gehiago dauka, eta pikante maila nahiko txikia. Joango ginake gero sugar saltzara, honen zaporea da frutatsuagoa, eta pikante aldetik ja igotzen gara nahikotxo. Eta hau izango litzake momentuz daukagun saltzari pikantena, erena baino gehiago Carolina Reaper da. Zapore aldetik txinense barietateko piperren zapore gozoa dauka, baina pikante aldetik oso potentea. Eta, bueno, naturaren inguruan hasi nintzen oin dela 21 urte argazkilaritzan bere, eta hor nazioarteko sari nahikotxo izan ditut, eta aurten adibidez, iPhoneak egiten duen sari handi bat lortu dut, bueno, 2 sari, egia esan, eta hori, badirudi guztiak olako biribiltzen dela, ez? Guztia saltza hauekin du bai. Bueno, Joseba eta konpainia, zerbu saltzak probatu nahi badituzue, badakizue hemen Orozkon gaudela, hemen saltzeko puntu nahikotxo dauz, baita inguruko herrialdeetan bai dauz salmenta puntuak, eta, bueno, badakizue non aurkitu. Eskertu nahi dut, proiektu txiki hau aurrera ateratzela lagundu didaten guztiei, mila esker hemendik, eta zerbu saltzaketan Orozkon egongo gara. Hau paurtzi, tagora ire saltzak. Esan dituken 3 probatuta zeskat. Eta 4. hori irrikitan itxeo probatzeko. Abernoiz alteatzeken da berronean iristeken. Eta hau daka 3 zua. 3 zua dazka. Eta gero daka piña, tipula, ospina, txile. Benetan, ez baezue probatu, eta ikusiko zue nola gure tabaskuak ehundokoak dian. Hemen indakoak, Euskal Herrien indakoak, eta oso goxuak. Jarraitu horrela urtzi. Eta bakizure urte betetzeguna dala gaurre bai, zorionak zuri, zorionak beti, eta bezarka da hondi bat. Goxatu zakeguna. Gurian jarraitzeko. Inbiar deuna da, hau ekordazkat ontzen guen dikan, gero prejituko ditugu. Hemen mosten jun behar naiz asak bertara botatzeko. Eta zu behitu hemen patata egosiak hau zurrituta. Sardezka bat emango izut. Eta junbierrezuna dena zanpatzen. Zanpatzen. Bai, egosita daude. Vale. Zu zanpatuko tenoriakin aldezun dena. Papilla batin arte, eta gero horrei botako dio irina, gurina, arrautza, eta orduan sartuko dugu gofreran. Vale? Eta gofrera ingotena da piztu, eta epeltzen jarri. Behin, berotu danean, ingo deuna da iriki, eta orduan bai, botako dio olio pixkat, eta indeun asketa barroa, eta itxingo. Vale? Bueno, tal liberien mingainai jarraitu behar diogu ematen, Venga, bota ba. Bueno, ikusi ja prestatuta zaudela, hor irrikitan gaude zure ikusteko... Nik eren osagaia ekarritu. Ona. Bueno, badakit, mural handiak eba egititu zula, ez da? Bueno, aurten egin Lizarra nindezu bat galanta, ez da? Aurten egin bat galanta, bai, 500 metro karratu hor. 500 metro karratu? Hotel guztia. Ulertzeko batek 500 metro karratu zen badan...
edizio bat. Bale, zenbat pixuteko edifizio bat? Bost pixuteko edifizio bat. Erakin bat, bost plantana azkenian, 18 metro alturan, hor elebadoriakin egon ginen, eta, bueno, izan zan reto handia, zatik niko añarte inungo mulara margotu, eta hau izan zen lehenengoa, nere estilora edo nere mundura pasanun pixka bat ondo ulertzeko eta erlazio hori fatxarekiko eukitzeko eta komodo egoteko, eta hori ongea margotzen, bai, pasada bat. Hori kizten izan, andamiluakin, arnesakin, bestiakin, hor dana prestatuta. Elebadoriak irin deudenaz, azkenian behar duen, gauza bada, margotze zunean hemen, jutezala margotzen, atzea botatzezea, baina antzaude, paretan kontra, eta ez dakazu inungo perspektibare, eta hori, bueno, bani pasanun pixka bat enkargua edo obra pasanun nere mundura, nere dimentsiotara eta nere begietara, eta orduan proposatu nun zeo zer, oso retikulatua, prestatu nun lehenengo bozetuak eta horrela, eta gero hortikan, hasi ginen margotzen, bueno, murala. Bakarrikan, o lagunakin, o nola? Ez, han eukin ditu laguntza eukin nun, lehenengo ginen, lehenengo hilabetea horrela, bakarrikan markatzen. Bakarrikan nivelarekin eta azuletiarekin. Atzean jogun, markatu, ate hemen, beste elebadore batean, eta bilen artean on ginen hilabete dola. Bakarrikan markatzen, fatxada bat. Eta gero bigarren fatxada, eta gero azkenian margotu dena. Azkenian, igual... Azkenian igual 3 hilabete pasazian, hasi ginenetikan. Eta goen gogoa bestolako batiteko oso esperientzia hona izan da, gogorra izan da? Oso gogorra izan da. Oso gogorra, Exagerau. Exagerau. Eta ni nago pixkat aklimaratuta gauza gorrei aurre egiteko, baina oso gogorra zetik hasi ginen, hotza kristo naitezun lizarran. Bai, eta gero berua ez izugarria, hor goian... Udan egon zea orduan, udan hasierako bero aldi horietan, osea. Bai. Baina gorra, baina oso polita, esperintza oso polita. Así que prest, urrengo egiteko. Ona. Eta horretaz gain, adibese, beste lan garrantzitsu inditu zuela, artelan nola beresiak. Asko gustatzen zait zuzenean margotzea, eta zuzeneko lanak itia, disfrutatze ditut, eta oso bertziak izaten dira normalian. Eta azkenean margotuet, ekitaldi benefikoan adibidez Amusu Festivalen Buesa Arena margotzen 1000 pertsona zeuden, afari batean benefikoa, eta zeuden Paula Vázquez aurkezten, eta horrela, Inigo Agirrerekin, eta hane honintzen margotzen ere, zuzenean adibidez, Carvajal Madrileko jokalarian etxe batean ere Madrile margotzen, festa batean, alde zarrean... Gustazai jendiakin, sazor, ambientian, bueno, ambiente egia esan ez gehiei gustatzen, osea, ambiente hoi pixka bate batzutan tokatzen zaidana, baina bestetan... balimazio jendia gaizki. Baina bestetan, osea, azkenian, edo Santo Tomas egunean ere margotu nun Gipuzkoa plazan, baserritarraz jantzita, eta olentzora bat margotu nun, eta horrelako gauzak... Eta ze gustatzen zaizu gehiago, retratuak, o paisaia naturalak, animalik, zerrekin gozatzen da gehiago? Ez, azkenian zete zuten bezala nik testurak egite ditut, eta teksturekin azkenian, gero pixkat poesia zeo sartzen, hitz batzuk, kologezea, eta hortikan pixka bat emozio batzuk bilatzen. Sin más, ez dakat inungo trebetziarik, hola... Eta, Aritz, artelan horiek, ze gustatzen zaizkik? Adibidez, Carvajalen etxea esan dekelen bezala futbolista horren etxea puta ez da, beak esatetik, hau marrastoiak, iri gustatzen ire bola itia, edo esaten bai ninjak nire alaban erretratua ja ez tekain beste goxatzen. Normalen, ni nola, etorren diseño mundutikan, azkenian diseño munduan ibarretzu lehenengo briefing bat, eta gero hortikan... Zer da briefing bat? Pixka bat gauzak paperean jarri, oza, ezaugarriak osagaiak. Lehenengo borroia esango genuke. Osagai guztia jarri, eta esan, hau behar dut, eta hau lortu behar dut. Orduan, normalean horrelako bilera bate eukitzet bezeroekin, eta kontatzen dute histori bat. Eta gero historia hortatikan aurrea nik margotzet. Inoiz ez ditut bozetuak erakusten, eta prozesuaren obra ez dare, eta normalean bialtzen dut obra, osea, Japoniara bialin un obra adibidez, bezeroak ezun bate ikusi. Ja, bestela mareatzen azteitu, ja ez dekin nahiken egiten, ja gogo gutxikin ite, eta ez de berdinateatzen, ez da? Hoi ja pasadet, fase hoi pasadet, non bezeroan nahi duen beti, no, más diseño, más no sé qué, más tal, eta oain jan, oza, nere diseinua nik egin behar, zatikan bezeroak azkenean ez dira diseinua. Iria sentitzeko, goxatzeko, eta... Bai, pasake delikadeza hoi bezeroak askotan ez daukate. Oza, zu ezaguten jatetxe batea, da zate oso... Hau polen jak, eta ez plantxa ez, reboxa ez, beste etxe batea nahi bazkatz. Azkenean ez da zure platera erratzen, sukaldari bezala, gatzen da bere platera. Ez dela. Eta orduan,
fase hoi pasan ja aspaldi, eta nik egiteet neria, eta espaldi madutena, nik nerietia, nik ez dut egiten. Ados. Ema jogia, egur pixka, no? Hasiko naiz? Patata ondo zanpatuek, nik gofria jarriko martxan. Venga. Eta zu ekin, irrikitan gaude hiri ikusteko. Hemen ingotena gurina pixka turtu, honekin dena neokin ondo nazteko, eta ja gofreran sartuko, ikusiko zue. Venga. Eta hemen guaine arkatzakin oinarri ja. Normalin, lehenengo aldia azten ezela oinarri margotzen, baina normalin ez dut arkatzakin ezer egiten. Eta zer dakazu pentsatuta itia, zerrei emango jok hor? Jazta? Jazta, bukatu deu. 5.000, Patrika, aberazio. Hori, zerdek hori? Bombilla bat, buru bat, sudurra... Ikusiko deu. Mane, burra... Betu, hau berotu zaigu. Garrantzitsua da, hori berua egon behar du. Ez bado berua, botako deu, eta kiston sarraskila prestatuko deu. Hemen ingoten handi guaine, arrautzakin ondo. Hau nahiko biguina geldituko zaizu, Baina lasai ontzaitezte, biguina geldituko da, baina gero, bertatik pasata gero ja, xamurtu ingo da. Gero bai, kontuz-kontuzatea behar dugu ez puzkatzeko. Eta ingo deuna da, behitu, olio tanto bat bota danian, horrela xe, vale, huelta emango jot, beste aldian olio tanto bat botako jo, hau espeatzeko. Vale, azkarra aiz benetan, Nik uste nian azkarren nila la bestia, baino katxisla, mar. Azkartasunak ere bere hartia daka, azkarritiak. Ez, nik begiak itxita itia. Ez, beti desberdintzen dut artisaua eta artistan artean. Osea, nik azkenean teknika bat erabiltzen duen bat eukidezake, bere sakontasun bat, o lo que sea, baina teknikaria eta artistan artean, nik ondo marraztea edo ondo komposatzea horrela ikusten dut, tekniko bat, tekniko bezala, ulertzen, zaila da esplikatzea, baina azkenean ni oso txarra naiz, adibidez. Ni horako kuadro ikustituten nian. Hor indetena bezala, hola, eskukin iten dezuena, zautzen bado neska bat, malekiston marrazi politak ititu. Gehina ikusten ditena da, holako kuadroat ikustetenean batzutan ez dut zer ikusten, ikustet, zenbat goxatu duen pertsonak hori iten. Claro. Hor ikusten izate, zenbat goxatu duen hori iten pertsonak, eta ja horrekin gelditzen naiz. Ez que hortako gatoz, azkenian, gozatzea, eta ondo pasatzea, eta artelanekin adibidez, beti, nik gozatzen dut pilo bat, prozesua, zate izutena, Madrila jun, Alemaniara jun, edo, ez dakit, holako, edo gaur etorri honea, garragatzea zurekin, eta bizimodu bat, azkenean, eta horrekin bizitza bizi balima dezakezu, primeran, Ni daka suerte, eta beti horrela nago, saltza guztitan. Bueno, Aritz, ondo aiaiz, jarraitu horrekin. Nik hemen gofrere behitu, hain inteten ditzen zapaldu pixka eta albotatik ateagoa, baina ez zaitezte larritu, izkinaraino iritsi behar du, gero osoik aneoteko. Utsiko dago hemen iten, hemen Aritz martxan dakau, eta bitartean labentara jungo gea. Ikusiko zue, gauza mordo bat iteitue, baina pizza eharrake bai, eta gaur erakutsiko dugu pizza ehar bat. Oazen bertara eta guantxe gaude bueltan. Aupa Joseba, ongi etorri, nire izena Jon Laskibar, eta hau zera nire proiektu berria, La Venta. Hemetxe gaude, Barrundian. Gure proiektua hasi zen orain dela 3 hilabete gitxi gora bera, Barrundiako udaletxeak bultzatuta. Ideia da 3 arlo ezberdin segituan elkartzea, ez? Alde batetik, taberna dekogu, taberna pizzeria batekin, jatetxearekin. Bigarren arloa da turismoaren arloa. Badekogu turismo ofizina txikitxo bat, hemen eraikin bertan. Eta 3. arloa izango zen sozialak. Kurtzoak eta olakoak egingo ditugu, txarlak, antzerkiak eta musika zuzenian. Dana guzti hori elkartu nahi dugu proiektu honetan eta horregaitik deitu dugu proiektu La Venta. Hau, Barrundiako udalerria, justu 10 minututara da hau Gasteizetik, baina hemen gertu dekogun herria, Mendizurreko herria da. Proiektu hau aurrera eramateko, 2 eraikin ezberdina dekogu hauze, printzipala, eta obretan daukagun 2. faseko proiektu horren eraikina. Proiektu honetarako oso garrantzitsua izan da inguruko produktoren erlazioa.
Gitxi gora bera, nola baita esan da, nahi deguna da inguruko ekoizlei aurpegia jartzea, ez? Eta horretarako badekogu hemen gure eraikin printzipalean showroom motako bat hori aurkezteko. Eraikin printzipalean, jatetxea eta taberna izanez gain, badekogu ere takila inteligente refrigeratuak. Hauze da udaletxeak promozionatu duen proiektu bat, zuzenean ekoizleek web horri baten alde, hor sartu ditzakete beren produktuak eta zeu erosten balin badituzu, web horretan, hemen zuzenean guzten zaizu. Da lokerren moduko bat, baina ondoko ekoizleentzako bakarrik. Oin arte, danetatik izan dugu bezeroen torri dira, Inglaterratik, Frantziatik, alde guztietatik. Justu hemen ondoan dekogu A-bata autobia eta beraz turismo asko dekogu ere. Hala ere, geure volumen handiena dekogu inguruko herrietatik eta Gasteizetik. Bueno, baina ikusi dezue proiektua nolakoa den eta guazen sukaldera zeozer prestatzea. Gaur egingo dugun pizza, txitxiki eta sagar pizza da. Erabiltzen ditugu hemen Arabako produktuak, estia, txitxikiak eta sagarrak. Hasiko gea masarekin, geu egindako masa hauekin, horretarako erabiltzen ditugu irina bereziak, legamiarekin elkartzen dugu eta urarekin, olio pizka batekin, gatza eta horiek dira ingrediente guztiak erabiltzen ditugunak. Beti egiten ditugu, 24 ordu lehen gustatzen zaigu geure masa pizkatxo bat zapore hartu desan denborarekin. Horrez gain, jartzen diogu aurrez egindako beste masa zatitxo bat ere zapore gehiago hartu desan. Zabalduko dugu eta jarriko diogu lehendabizi tomatea eta gazta. Labera doa txitxikiekin, gure labea gasesko labea da. Geu erabiltzen deguna, 360 gradutara gitxi gora bera erabiltzen dugu, eta generalean 3 ordu baino gehiago kostatzen zaigu temperatura horretara heltzea. Geu 13 pizza edo egiten ditugu eta horrez gain beti dekogu pizzaren bat kartatik kanpo. Hala ere, geure pizza famatuak dira txitxikiena, gaur egingo duguna, izokin keatu darena eta arbesinarena. Ikusi dezue, minututxo baten badekogu prest. Oain azkenengo ukitua botako dizkiogu. Sagarra eta estipikantia. Gure estipikantea geu bertan egiten dugu. Jartzen dugu hemengo estia, galarretako estia, ospin pizka batekin eta kaiena pizka batekin. Hori zapore berezia emoten dio pizzari. Bueno, badakizute, hauze da labenta proiektua eta hauek egiten ditugun pizzak. Nahi balin badezue dastatu, badakizute, hurbildu barrundiara. Agur eta ondo izan. Hau paion, mil esker, eta zeleku eharra dakazuen, eta jarraitu olako gauza goxo egiten, eta jendiei goxatu arazten. Besarka ondi bat eta urren arte. Bueno, gurean jarraitzeko nik, behitu gofrera hemen geldituet, behitu zek, txak, ja, ondo atera da, plateren ateako deu, pixkate peltzeko, eta banua, hau prejitzea, esne pixkatekin, bale, esni hautako jo goxatzeko pixkat, eta gau maionezein berdeu, hemen azteko, oire barrun jarri berdela. Eta hemen aritzez da gelditu. Artista hutza, aritetik iazeatik ez eiken gustatzen artista eitzia, baino, rimel polita jarri dio kone, ez da? Rimela falta pixka gainera, makillaje daka prest, azkeneko ikutua emate gau, sukaldariak bezala, azkenian olako... La guinda del pastel esateana, no? Vale. Oingo deu, así que normal testura bilatzen deu, eta testura ja pixka gutxi gora bera eindakuan, azkeneko tokia emate jo gainetika, normalen. Eta esaldin bat oso ze jarri berdeko jarriko deu. Iekin horreita, nik hemen pregitzen jarriko nauk. Primeran. Eta aldi berian, kontatu berdiak ere bai, basekiat errota bat hartu dekela, etxe eraikuntza zar bat, kontatu histori hori gola. Bueno, bai. Zertan datzan zehazki. Bai, nire errota. Azkenian, oain dela ja 5 urte hartu nun errota bat, zehola ruinan, eta... Nunda errota hori? Etxalarren. Erreka onduan zeuru. Etxalarren, azkenian dago errekaparian, hor, Etxalarren, Nafarrun, eta bueno, proiektu oso polita,
oso gogorra, hori kasi ditut gauza asko, beste batzuk enitu lan nahi pasa, baina azkenean permiso aldetik, eta oso komplikatua da horrelako proiektu bat aurrera botatzea. Leheno garai baten esatezien errotaz etxekana Patrika nahi kondo, kitze zilala, ez da? Baina normalien errotaria etzen, Patrika. Errotan nagusia bai, ez da? Bale. Eta nola nahi naiz pixkat errotaria, nagusia, denetikan. Momentuz Patrika dago gutza eta diru guztia botatzen. Eta ze proiektu, ze egiten errota hortan? Nago etxe bizitza bat egiten eta errota nahet berpiztu ere. Zatikan azkenian errota zehon bezala, ruina estado heavy batean. Eta oso gogorra. Egia esan, lehen osati zuten bezala, arkitektura eta barne diseinutan da horrela, obra asko inditut. Baina ja pasatzen zeanean urbanizazio mundura, ja beste rollo bada. Eta hor zehon mendia txaren kontra, eta eskoiera bat egin, gauzak pasatzen diala pixka bat de tu rango. Eta hor gogorra izan da egia esan. Baina eskutatik juntzaizu, ze fasetan zaude guantxe edo? Guantxe bertan da, 5 urte geroztik da nago permiso guztiekin aztekotan. Osea, 5 urte bakarrekan diseinok eta izan da pixkat eromena, niretzako, zatikan obsesionatu nintzen momentu batean eta inditut diseinuak por miles, osea, exagerazio bat. Eta, han bertan ideia da zu bertan gelditzia bizitzen, o zu eoteko, edo... Ikusiko dut, bai. Edo agroturismo batiteko, edo zer da ideia? Pixka bat denetik, azkenian, nahiet proiektua... Ja, 5 urte hauetan gauzazko pasateko zitzaizkizun burutik, ez da? Denetik, pasada denetik. Orduan, pixka bat ideia hoi da berpiztea errota, eta gero etxe bizitza bat egongo da egina, eta gero ikusiko dugu, haber zeskatzen hau ere gorputzak, ez? Desan, errotara bizitzea, edo han euki eta leku bat eukitzeko, eta juteko noizian behin, leku oso polita da, izugarri polita da. Azken errekaren parean, baiaran, eta oso polita da. Eta guen ugartzea itzen dezu, zure aizia leku bezala, area jutezea azte brutan, azte zenba denbora pasatzen dezu, o nola kudeatzen dezu? Oantxe bertan, nola izen beste fase batean, pixka bat, maz de oficina, azkenean bulegoan egon naiz, diseinuak egiten, permisoak, orduan utzi dit pixka bat, baina gauza da, ara juten naizela noizian behin, noizian behin. Momentuz noizian behin. Eta baina hasiko naiz a tope. Bueno, eta basegia titxaz launare bai zela surfian, arrantzan, mantentzen degori guztia. Arrantzan ez, baina itxasuan ibiltzen naiz, txalupakin zehozer, itxasuan surfeatzen, hasi nintzen ere oain dela ja, dakizen bat urte, 15 urtekin, 53 ditut, eta zegei 30 urte surfeatzen. Oain ja gutxi, belarria ditut, destrozauz, eta ez dena pasa kiropanotik, eta orduan ja bakarrikan. Tapoiakin ondo ibili, eta ere ez tegerrexe izaten, Este gerese nire bai koñaua gola zeka, bai txurro geta jarra, suma jarra popetore, bai beti belarri jakin, oso komplikatua da, punto bai. Eta orduan, beti, mendilla, motuakin ere izan transpirenaik gain unan joan den urtean, eta aurrekuan, Geronatik anoneaino, eta, mendillan, itxasuan, azkenian, leku guztietan, ez? Ondo, eta mendillan eguteaiz. Pasiara, ontxo bila, o danetikan, edo... Ontxo bila esan gutxi, baina, pasioan, eta Pirineota, eta hola, azkenean, hortegan ibiltzen naiz. Ze guapo geratzen naiz eiken hori. Ai, ama, ni pentsatzen nian, nerean aina kostalko sako itieta. Nik ere dudakin neon ez pentsa. Baina, aida koloria. Una, kiston itxura zeka. Zuzaporia eta ni koloria. Una, kiston bizipo xaman dio, gaina fosforito hiek eta bestiak eta horiek ere aberaztutei, ez da? Bai, noski baiet. Ia, dibes, gauza hauek txuri beltzian iteituke bai? Oso triste izango ban, edo... Txuri beltzian dakat proiektu bat, baina normalean naiztan ere estudioa no kolor izan, ni beti kolore zalia naiz, eta sartzen diot kolora punta ipala, leku guztietan. Koloria a tope sartzen diot, así que... Eta hor dijoa, ez? Ze doktore. Ai, ama, hemen. Emateu hemen eraikuntza bat bezala, horre bai etxe bat jugatzen, baina hortzaituk, oietzek izerdan. Ahi bala letxe, ona, ahi. Bueno, hemen, bani joa montaian bila, Montaia iteko, gero hemen beste bat prestatuko deu, baina ingoetena da, behitu, osua ez te jarriko hola, ingoetena da, iztearren, hemen jarriko deu. Puxketa bat horrela, bale. Jarriko jauna da, maionesa pixkat ere bai, barruan, bale, azpilan, zatik angoian botako jau, indeun ensaladilla berezi hori. Azpin, hau. Gero, oi askua bertan, hola, xabe.
Bueno, hemen bukatzen nahi gara, Gaur egun bat hor, eta gure sandwicha ere hile egin dago. Jarriko diguna da barazkiak bai gainean, nola ez bihar ditulako bai gure sandwichak eta bai gure gorputzak. Barazkia janin behar dela, asko gainea, nahi gainea barazkia. Bueno, hemen hau gainean jarrita, gure sandwicha gaurkua, bukatu deu. Hemen daka, zitxura daka, beste opil bat prestatu behar dugu, beste sandwich bat diteko bakoitzantzako bat, Ikusi tanta, hau azkenean. Esto está de llorar, esaten bezala, así que, hor dago. Emaiak bostekua, gore handi bat hemen izatia, eta hemen gelditzea gaur egun ikusten, eta sandwicha jaten. Eskerrik asko Aritz, eskerrik asko zuei bai. Aupa. Agur. Nahi.